Saio honek inoiz baino ageriago utzi ditu gure herriak hainbat arlotan aldatu beharrekoak. Sortzenek hezkuntzaren arloan argi dauka. Bide hau, D ereduko eskola publikoa indartzeko eta osasuntsu hazteko gure hizkuntza euskaratik hasi beharko duela. Kultura eta nortasuna gizarte honek merezi duen tokian kokatzeko. Horretarako, gure ikaskomunitate osoari deialdia luzatzen diegu, saretu gaitezen aurrerantzean. Eskola berria eraiki, gurea, guk erabakitakoa. Eredu berria irekia, anitza, aberatsa, hurbila, indartsua, ikasleak erdigunean jarriko dituena. Zaintzaren garrantzia ikustaraziko duena. 1000 aukera, 1000 lore jasotzeko. Horregatik geroa, euskaratik pentsatu eta eraiki behar dugu. Elkar hartuz eta elkar zainduz.